Basektomia metodo antisorgailua da. Osakidetzak eskaintzen duen metodo erraz, azkarra, segurua eta betierekoa da. Metodo honen funtsa barrabiletatik kanpora espermatozoideak irteten direneko hodi deferenteak moztu eta ixtea da. Basektomiaren helburua espermatozoideen irteera galeraztea da. Espermatozoideak barrabiletan sortzen dira eta hodi deferenteetan barrena irteten dira kanpora. Ebakuntzarekin hodi deferente hauek moztu eta beraien ertzak aldentzen ditugu berriz ere espermatozoideak pasa ezin daitezen. Horrela, espermatozoiderik gabeko semena lortzen dugu. Erlazio sexualak berdin eduki daitezke, eiakulazioa ere mantentzen da, baina espermatozoiderik gabe. Basektomia egin aurretik, urologiako konsultan ikusiko zaituztegu eta bertan azalduko dizuegu zer den basektomia, nolakoa den teknika eta zein diren azaldu daitezken alde on eta txarrak, konplikazioak eta teknikaren akatsak, teknikak izan ditzakeen akatsak. Konsulta honetan baita ere azalduko dizuegu ebakuntzaren ondoren espermatozoideak desagertzen ez badira nola konpondu daitekeen. Hori konpontzeko ebakuntza kirurgiko bat egin daiteke, baina ebakuntza hau ez da osakidetzak eskaintzen dituen tekniken barnean sartzen. Egin badaiteke ere, ezin da osakidetzan egin. Infekzioak izateko arriskua 2%koa baino gutxiagoa da. Arrisku faktorerik ez baldin badago ez dugu antibiotikorik erabiltzen ebakuntzarako. Behin zalantza guztiak azaldutakoan eta argitutakoan, itxarote zerrenda batean jarriko zaituztegu ebakuntzaren zain. Ebakuntzaren egunerako osakidetzatik deituko zaituztegu eguna eta ordua esateko. Ebakuntzarako garbiketa neurri batzuk hartu ondoren baraurik etorri beharko duzue eta beti ere norbaiten laguntzarekin, gero etxera itzuli ahal izateko. Ospitalera iritsi ondoren, kirofonora eramango zaituzte. Bertan, hasi aurretik anestesistak sedazio arin bat jarriko dizu eta ondoren guk anestesia lokala. Anestesia lokal horrekin ez duzu minik jasango guk zauriak egiten ditugunean. Ebakuntzarako barrabil zorroaren alde bakoitzean gutxi gorabehera zentimetro bateko ebaki bat egingo dugu eta ebaki horren bitartez iritsiko gara hodi deferentera. Hodi deferentea askatu eta 2 edo 3 zentimetroko zatitxo bat kentzen diogu, bi ertzak elkar ukitu ez daitezen. Gainera, ertzoiek josi eta erre egiten ditugu elkartzea zailtzeko. Ondoren, behin amaitutakoan, azalean puntu batzuk ematen ditugu bere kaxa eroriko direnak. Ebakuntzaren ondoren, sedazioaren eragina pasa arte itxaron beharko duzue etxera joan aurretik eta etxera joaterakoan konsultara itzultzeko zita bat emango dizuegu eta baita ere eduki behar dituzuen edo egun horietan hartu behar dituzuen neurriak azaltzen dituen orri bat. Konplikazio ohikoenak ebakuntza tokiko hematoma dira, 5% eta 10% bitartean gertatu daitezkeenak, baita ere zauriaren infekzioa 2% batean, eta 1% baino gutxiagok teknikaren akatsa jasaten du, alegia espermatozoideak ez dira desagertzen. Hala ere, trompen ligadurarekin alderatu ezkero, 30 aldiz akats gutxiago ditu teknikak eta 20 aldiz konplikazio gutxiago ditu. Basektomia eraginkorra izan dela jakiteko, analisi batzuen bitartez bermatu behar dugu. Operazioaren ondoren lehenengo konsulta zatoztenean, analitika horiek egiteko 2 bolante emango dizkizuegu. Lehenengo analitika, ebakuntzaren ondoren 3 hilabetetara egiten dugu, eta bigarrena 4. hilabetean. Analitika hauetan begiratzen dena, semenean espermatozoiderik dagoen edo ez da. 2 analisi horietan
espermatozoiderik azaltzen ez bada, esan dezakegu basektomiak arrakasta izan duela eta aurrerantzean ez dela beharrezkoa beste neurri antisorgailurik erabiltzea. Bitartean eta urologiako konsultan analitika horiek egokiak direla bermatu arte, neurri antisorgailuak hartzen jarraitu behar da. Basektomiaren arriskuen gainean batzutan kalean entzun dezakegu minbizia arazoak sort ditzakela eta bar. Ez da egia eta hori erabat bermatua dago. Ez du arazo kardiobaskularrik sortzen, ez du prostatako minbizia izateko arriskua areagotzen, ez eta barrabileko minbizia izatekoa, ez du alterazio sexualik sortzen eta ez du arazo psikologikorik sortzen.